eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor izan biltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoioz, hoi jainko, zure espirituaren bidez argitu zenuen Teresa Jesusena santua, Elizari santutasun beterako bidea irakasteko, egizu izan dezaguraren irakaspena beti janari, eta piztu dezalagunan benetan santu izateko gogoa, zure Sante Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta rege bizikoita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik, Moises horrela mintzatu zitzaion Israel herriari, jaunak Leviren leinua bereiz zuen, eta eginkizun hauek ezarri zizkion, jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea, eta beraren izenean herria bereikatzea, eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, Levitarrek ez dute ondare zatirik gainerako Israelaren bezala, jauna behi dute bere ondare, jaunak zure jainkoak itzeman dien bezala, jaunak esana, eskerrak zure jauna. Erantzun salmoa, bertan dago jauna deitzen duten egandik. Egunero zaitut bedeikatuko, zure izena mendere mende dut goretsiko. Bertan dago jauna deitzen duten egandik. Ona da jauna guztientzat, errukior berak egin dituenentzat. Bertan dago jauna deitzen duten egandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik aitzazue jauna. Aldi hartan Jesusen esan zuen, bedeinkatua zua eta zerurren jauna, gauza jakintsuek eta burutsuek gorde, eta jende xumeari agertu bai dizkiozu. Bai eta hala izan duzu gogoko, nire aitak dena eman dit, eta ez du inork semea ezagutzen aitak baizik, ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozten igana, nekatu eta zamatu guztiok, eta nik aginduko zaituztet. Hartza zuen nire uztarria eta ikasi nigandik. Gozoa eta bihotza bada bainaiz, eta arkituko duzue zuen arimentzako atxedena. Nire uztarria leuna baita eta nire zama harina. Jaunak, esanak, eskerrak zuri jaunak. Gaurkoan, Santa Teresa Jesusena ari gara ospatzen. Santa handi bat izan du da, Elizaren historioan, baita ere Eliz irakaste bezala konsideratua, Karmelaren bizian edo familian bintzat zuenezko eragina izan zuena, horako erreforma oso sako bat egin zuelako, berriz ere sustraietara itzuliz, eta gero bestaldetik ere idazle importante bat izan du da gaztelaniaz, oso idazle importantea, baita mistika aldetik, estetika aldetik, eta esan genezake izugarrizko pertsonalidadea eduki zuen emakume bat izan duzela. Garaietan gainera, esan genezake, askozaz ere zailagoa zela emakume izan da, bai gizarte mailan, baita Eliza mailan ere halako itzala edukitzea. Eta horrek ulertzen ematen digu, zen horako haunditasun eduki zuen Teresa Jesusenak. Garaietan ere, bai gizartean, baita Elizan ere halako eragin haundia izateko. Eta haundia izateaz gainera mesedegarria. Eskatzen digu, bada guk ere bila ezaguna autentizidadea. Berak eduki zuen halako bihotz beretzen da bezala, eta ohartu zen bueltatu behar zeudela sustraietara. Evangelioan, Karmeldaren karisman eta bizi kontemplatiboan eta guzti. Guk eskatzen dugu bakoitzak gure sustraiek bila ezagut ditzagula jaunarena.
Izan bitez zure gogoko jauna gure emaitzak. Teresa Jesusena santua bere horiz egin zizun eskaintza, hain gogoko izan zitzaizun bezala, Jesu Kristorik jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jauna dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokira eta zuzen. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jaiko ahal guztidu betireko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santu bere itorpen edarraz, indar berri ematen diozu beti zure elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbamen asmoa gugan beti dadin, santuen jarraibide edarrak egiten digu, eta inotorizak laguntzen. Horregatik guk ere, engelu eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, ospetean kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna. Zerurrak beterik dauzka zure biztirak, osana zirugienetan. Berinkarko jaunaren izanean datorrena, osana zirugienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztien itorri. Egitzazu da santu giardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiokotatik, hau nire gorputza data zuretzat emango dena. Era berean, afarodoan kalizanturik berriz eta eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiokotatik, hau nire ogolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire hori gari. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zera jauna, zugaren zetorri arte, hau dugu garriona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kariza, eskaintzen bizkizugu zuri eskarrak emanez. Aldarea zure sardutzari onartu gaituzurago, eta apalki eskatzen duzugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Leon gure eta santu eta gotzaiarekin, eta egizkizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna bizteko itxaropenean diran gure sentideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Ramon, Armendia, argitzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkidu arren guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun, jainkoaren ama Maria Virginia Doatxuarekin, haren senar Jose Santuarekin apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan den santuekin. Haiekin batean gure zentzargun Jesu Kristo zure semenearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko arguztitun horri Espiritu Santuarekin batean, oso eta gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakusiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerana, santu izan beri zure izena. Etor beri zure erreinua, egin beri zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emai guzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorgunei barkatzen diegunez gero. Ta ez, goten taldiren eman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eman duzu bakea gure dugotan. Zure ruki gari eskar, pekatutik garri bizi gaitezen, eta estuakietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaiko dela. Zure zurrebitza, zure aduspeten dara, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostolduei pakea guztien dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pikatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaio zure izari pakea, eman batasuna. Errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaio zure pakea ekarri.
bildotxa, zuk entzat dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzat dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzat dezu munduko pekatua, emai duzu bakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maina dituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zure etxean sartzeko, baina xantzazuz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun motoruz. Jauna gure jainkoa zeruko egia zanditu duzu zure jaunili hau. Egizuz Teresa Jesusena santuak bezala, izan dezala zure maintasuna beti abesteko goza Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zurekin eta zure espirituarekin. Bere ikasi izatela jainko luzeadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte, jauna.